Birusa da la ta ezin deula, Santa eskera atera. Urrengo urtian urtero legez, berriz aterako gera. Gora Santa Geda! Aurten ere bai hemen txegatoz, ezazute egin duda. Oitura onak galdu ezkero, zer geldituko zaigu ba. Santa Agedak atera gaitu kaletarrok kantatzera, naiztako bita gurekin egon gu ondo moldatzen gera. Berezietan berezia urten Santa Ageda bestera, bene kantatzen ez deunak ere animatu egin gera. Aurten ez dago lurra esnatu, baserrita juateri, baina inola etzazue pentsa, zuetaz aztu gareni. Prudentzio aski zelkano mia edo herritarroi, eskerrik asko urtero atea irekitzen duzuenoi.